askotan esan ohi da, baita ere, garai bateko historia ulertzeko, hobe dala, garai hartako novela bat irakurtzet, historia liburu bat. Holako zerbait ere igual esan ezakenik liburu honi buruz. Islama ulertzeko, entziklopedia hartu barrean, igual, hau irakurrita, hobeto uler litekela, ausartu nintzake hori esaten. Eta nobelan zehar, nolabait gaia edo, nik uste gaia dela pixka bat, nola bihurtu dugun, hemen Mendebaldean, nola egin dugun mundu polarizatu bat Mendebaldearen aldetik. Gu, zibilizatuak eta kultuak garela, esan ez? Eta besteak, haiek, basatiak eta ez jakinak. Hori mendez mende egin dugu eta inkluso sinestu egin dugu, ezta? Erabili dugu kultura askotan, eta orain ziregin ikusiko dugu, sarraskiak egiteko argumentario hipokrita baten moduan soilik, kultura. Eta gure ideiak, dogmak, erlijioak erabili izan dira eta erabiltzen dira jendea hiltzeko koartada gisa. Alde hortatik, salaketa gogorra eta sakona egiten du novela honek.